Geunden hauteskundeetan lehen indarra izan zen Elkarrekin Podemos, Euskal Herrian, 8 ordezkari lortu zituen osora, 6 EAen, eta bi Nafarroan. Inkestei jaramon eginda, badirudi oraingoan, oraingoan ez dela ala izango, puntu bat arte, lehen urteetan boto emailearen aurrean zuen xarma hori edo distira hori galdu du alderdi arrunt bihurtu denean, egunerokotasunaren parte bihurtu denean. Interesgarria da, polita. Polita da oso galdera, xarma zer den kasu honetan. Xarma gauza positibo eta jotzen du, eta xarma horri eusten digu lakoen nago. Beste gauza bat izango zen oraino modan gauden, edo ze modak badoaz eta badatoz, eta momentu honetan modan dagoena, ez hemen, baina estatuan, Vox izango zen, ez da. Heldua den indar politiko batek euki behar duena, da fidagarritasuna. Eta fidagarritasun horrekin lotzen du nik xarmaren kontzeptua. Inkestei dagokienez, azkeneko inkestek ematen digute erkidego autonomoan bigarren lekua, kontuan hartu behar da, aurreko hauteskundeetan ematen ziguten hirugarren geratzea eta lehenengoak geratu ginen bi bider gainera. Beraz, kontuan hartu gainera momentu honetan erabaki gabeko botua dagoela ehuneko hogeita hamarrean, berroetan, ba, guk pentsatzen dugu gainera kanpainan ikusten dugunaren arabera ilusioz bagoazela eta berriro emaitza horiek berriztatzeko posizioan bagoela. Alderdiak izan dituen barne eztabaiden ondoren ere erraza izan da barne zauri horiek itxi eta berriz ere aurrera begira jartzea. Kontuan hartu beharra dago gu bezalako partidu batean non gardentasuna nagusi den, gure proposta politikoan nabaritzen dien desberdintasun horiek beste partidu batzuetan ez dira igartzen, baina ez ditu egiten dira. Hori da gardentasunaren kostu bat edo ordaindu beharreko ordain sari bat. Dena dela, egia da tentsioak sortu zirela, oso berria den proiektu bati dagokion moduan, dena den begibistan dago gaindituta daudela eta momentu honetan Podemos bai Euskal Herrian baita estatu osoan ere proposamen bakarra bezala ari dela eta batasuna dela nagusi. Gardentasuna aipatu duzu, hori izango litzateke elkarrekin aldugun gehien destakatuko zenuken, nota gaitzaren gehien destakatuko zenuken puntua. Ez, gardentasuna bide bada. Bide horiek zerbaiten zerbitzupean daude eta eduki baten zerbitzupean dago. Gu gardenak izan behar dugu, zintzoak izan behar dugu, horretarako gure etiko, kode etikoa inon baino zorrotzagoa da eta hori ona da, ze azken baten gure eskaintza politikoa ez da bakarrik zer eskaintzen dugun, baita nola eskatzen dugun eta zertarako. Beraz, hiru ardatz horiek kontuen hartzeko modukoak dira eta nire ustez edozein proposamen politikoren aurrean boto emaileak kontuan hartu beharreko ideiak dira. Azken baten gu gatoz politika egintza berriztatzera maila guztietan. Maila guztietan egin ditugun akatzetatik ikasi beharra dago eta horregatik gu gaude harro gurekin dakargun eskaintzarekin. Maila guztietan aipatu duzu eskaintza, zertan ikusten da hori? Ze adibide jarko zenuke horrena? Ba, edukiei buruz, ari bagara, gure proposamenaren ardatz nagusia izango zen bizitza erdian ipintzea. Batez ere, ekonomiari buruz, ari bagara hitz egiten, baina hori lotu egiten dugu azkenengo egunotan, askotan, ez da behitetan, eta gazetaiak ez da digute, bitxu, alde batetik ekonomiari buruz hitz egingo dugu, gero ongizate estatuaren inguruan, gero eskubide askatasuna, gero zaintzak, eta guretzat dana dago lotuta. Ze gaur egun, daukagun sistemaren arabera, ez dago bizitza egitasmorik egiterik jende gazteak ez dauka esperantzarik benetan ikusi besterik ez dago jaiotze tasa edo lan prekarietatea edo ez bizitzarako eskubidea zertan gauzatzen den. Beraz, gure eskaintza ekonomikoak hori ipiniko zuen erdian. Jendearentzat bere bizitza egitasmoak bideragarriak izan daitezen neurriak ipintzean, bai maila ekonomikoan, bai eta maila fiskalean ere, eta azken baten askatasuna, berdintasuna, duintasuna egiazkoak izan daitezken, beharrezkoak diren euskarri materialetan lan egiteko.
Atzoko debatean, hirurogeita hemezortziko konstituzioa eskuan hartu da ikusi genuen Pablo Iglesias, Telebista Publiko Espainiarrean, nola pasada aldugu hirurogeita hemezortziko erregimenarekin amaitzera zetorrela esatetik, gobernu berriak hirurogeita hemezortziko konstituzio betetzearekin konformatuko litzatekeela esatera atzo Pablo Iglesias telebistan. Bai, ondo ikusita, ondo ikusita. Ni ustez koherentzia era batekoa da. Kontu hartu beharra dago, nire mila behatzeon da hirurogeita hemezortziko erregimen delako horretan hiru hitzarmen oinarrizko zeudela. Bata, lurralde antolaketaren ingurukoa eta hortik sortzen zen autonomien estatua. Beste bat, eskubide eta askatasunen ingurukoa. Eta hirugarrena izango zen orain aipatu dudana, hau da, baldintza materialak benetan askatasuna eta berdintasuna eta duintasuna ez ditzeko. Lan eskubideak direla, etxe bizitzarako eskubidea, euskarri materialik. Ba, hiru ardatz horietan hautsi egin da sistema. Kontuan hartu beharra dago, autonomia dagokienez, nola bere garaian Tribunal Konstituzionalak eman zuen epaia, apurtu egin zuen Katalunian erabakitakoa, ikusi besterik ez dago, nola ez den bete horren beste urte pasata gero autonomoko estatutua, ikusi besterik ez dago PP-ek nola atzera onai duen, ez da, bolsi buruz ez itzitearen, hori guztia apurtuta dago, ikusi besterik ez dago eskubide egokienez, askatasun egokienez, nok esan ezake momentu honetan adierazpen askatasuna egiazkoa dela, edo berdintasuna, edo ikusi besterik ez dago lehenko egunean ateratzen azkenengo makro epaia, non oraindik ere jarraitzen dugu dana eta delako lelo horrekin, eta horren bitartez erabiltzen ari dira kode penala zertarako eta disidentzia politikoa zigortzeko. Ikusi besterik ez dago, lan baldintzen inguruko eraldaketen ondorioz, nola prekarietatea dela nagusi. Beraz, gauza hori kontuen hartuta, ez da egia beregarian konstituzioak Pablo Iglesiasek aipatzen zituen artikulori guztiak betetzen ari denik, ez da egia. Eta horregatik, noski eraldatu beharra goela, noski aurkatu, impugnatu egin behar dela erregimen hori, baina hori baino lehenago eskatu behar dena eta frogatzeko gauzak dauden moduan sistemak ez duela funtzionatzen egin behar dena, da aldarrikatzea gutxienez, hitzarmen, hiru hitzarmen horietan aldarrikatzen zena bete dezaten, bestela maula hutsa da. Zentzu horretan agian esan liteke azken urteotan Estatu Espainiarrean Podemosen igoeraren aurrean egon den erreakzio, reakzionario horren aurrean pausu bat atzera eman duela alderdiak ohartuta agian ezinezkoa zela hasierako planteamentuekin aurrera jarraitzea? Esan dudan moduan koherentzia erabatekoa izan da. Bere momentuan esaten genuen gauzak ez daude ondo, sistemak ez du funtzionatzen eta daukagun egoera txar honetara ekarri gaituen formula ezin da errepikatu, beraz eraldatu egin behar dira gauzak, iraule egin behar dira gauzak. Beraz sistemaren impugnazioa aurkatze hori hortze dago. Beraz ez dago zertan ikusi behar atzera joan dugunik. Egiten duguna da koherentzia berberari eutziz, zaten duguna da, behira, maila hauetan guztietan gauzak ez daude ondo. Lehen ez dugu aipatu ingurugiroaren inguruko politikak eta genero arrakala adibidez, eta ez bakarrik lan esparruan. Genero indarkeria, guretzat, alde batetik, feminismoa eta beste alde batetik, ingurumenaren babesa eta ekologismoak ardatz, zeharkako ardatza dira, ardatz transversalak gure politika gintza osoan eragina daukatena. Gaiz, aldatu eta pixka dugu Euskal Herrian, ez boxek ez da ziurren ez zaintzat Ciudadanosek ere, ez dute, ordezkaritzarik lortuko, hala ere estatu mailan ultraeskuina geldiarazteko boto erabilgarria edo boto util gisa, ari da bere burua aurkezten, PSOE edo kasunetan PSE. Nola erantzuten diozue elkarrekin Podemosetik edo elkarrekin aldutik, PSOE ultraeskuina geldiarazteko boto utila dionari? Baina gara nuke Euskadi nien baino gehiago igertzen dela, arriskua ez dela Vox. Arriskua ez dela Vox. Arriskua da PSOE Ciudadanosekin hitzarmena lortzea. Ze, ikusi besterik ez dago nola ohiko eskuma, PP-ek nola boxizatu egin duen, eta nola begiratzen diote hortik sor daiteken
botu emaileari zer eskatu dezaken beraiek ere hortik leian aritzeko, Ciudadanos ez aipatzearen. Baina, klaro, PP-rekin sozialistek ez dut itxarminik egingo, norekin egingo dute orduan, eta ikusi besterik ez dago lehenko gunean Abalos ministroak zer esan zuen. Horrek, ez zuen inolako lotxarik esateko beste zantzu bat. Lehenko gunean, El Mundon eta prentzaren beste iturri batzutatik leporatu egiten zioten honi Riberari horrelako kordoi sanitarioa ipintzea noren inguruan eta pesoren inguruan. Azken batean esaten ziotena zen, gu sorterazi egin zintuztegun, zertarako, sozialistek ituna egiteko. Beraz, orain ez egin uko itun hori lortzeari, ze horretarako. Sistema dagoen moduan, mantentu egin nahi izaten bada, eta badago jende asko horretan, mantentze horretan interesa badaukatenak, hori lortzearen beharrezkoa dena ez da Vox sartzea. Beraz, ez diogu zertan horri, belturrik izan behar. Arriskua da, sozialistek eta Ciudadanos zen arteko itun hori lortzea. Atzo, Pablo Iglesiasek ez dakit zenbat aldiz galdetu egin zion, eta ez zuen erantzun, eta ez da kasualitatea da. Lingo egunean nik ere, telebistan, PSOE-ko ordezkariari galdea berbera egin nion, eta erantzunik ez zergatik. Zabalik euki nahi dutelako posibilitate hori, eta jakin badakigu, ez dakit noraino, Euskadin, baina estatuko gainerako lurraldeetan jende asko ez zuen horren alde daude. Beraz, hori da arriskua, eta horregatik diogu, hemen, ba, alternatiba bakarra hori gerta ez dadin, eta aurrerakoiak diren indarren arteko hitzarmen bat gauzatu alizateko, Elkarrekin Podemosen aldeko bozka dela. Ez duzu beraz, sinesgarritasunik ematen Ciudadanosi dioenean, ez dutela inondik ere... Ciudadanosi, ezin zainako sinesgarritasunik eman, ez horretan ez da, zertan ere, behira, zen bat aldiz ez dut duten iritzi saldatu eta gauza bat gaur esatea eta bi arbeste gauza. Azken baten, markin produktu bat denez gero, horren atzean ez badago, ezer, ez bada, ba, sorterazi dituzten poteretzuen interesak. Ba, momentu bakoitzean ordaintzen dietenei interesen zaiena sostengatu ingo dut inolako lotzai gara. Gaiz aldatuta erabakitzeko eskubidea, Katalunian eta Euskal Herrian. Elkarrekin Podemosek hori defendatzen jarraituko du Madrilgo Kongresuan ere, legegintzaldi zaldi honetan? Noski baietz, bai, orain arte defendatu egin dugu, bai hemen, bai Madrilen, baita Katalunian. Eta beste edozein indar politiko ez bezala, guri etzaigu horre dakarkigun ordaintzariak edo koste politikoak ordaintzea. Zegoza bada izetak aldarripan bat egitea eta gero Extremadurako baroiak justo kontrakoa egitea eta Madrilen ez jakitea bezalan jokatu batekin eta bestearekin. Hor koherentziarik ez dago. PSOE-en maila horretan eurek badaukate beren arima jakobinoa eta gero badaukate batez ere ez horren beste Euskadin, baina bai, Kataluniako zenbait. Alorretan badaukate beste ikuspegi bat. Estatu mailan, estatu osorako, egitasmo bat daukan indar politiko bakarra erabakitzeko eskubidearen alde dagoena, Elkarrekin Podemos dago. Beraz, Euskadin erabakitzeko eskubidearen alde dagoen edozein pertsona, naiz eta abertzale, naiz eta podemita izan. Hauteskunde honetan, aurrean daukagun erronka ikusita, nire ustez, boto arrazonagarria izango zen Elkarrekin Podemosen aldeko. Gasteizko Legebiltzarrean autogobernu ponentziatik irteten den akordio berri hori, ba, Madrilgo Kongresutik pasako da, gauzak ez da dira gehi diokertzen, legegintzaldi honetan, orain astera honetan, Elkarrekin Podemosek bai Podemosek bere osotasunean Madrilen babestuko du hor lortzen den akordioa? Inolako dudarik gabe. Inolako dudarik gabe eta gainera, esan altzeko dugu arrotasunez gainera, horretarako Madrilgo partidukideek eta kontuan hartzen dute hemendik dakargun ekarpena. Ez bakarrik hemengo Podemoseko jendea esana izateagatik baizik eta hemengo Podemoseko jarrera nola sortu den kontuan hartuta. Ez da bakarri partidun izan dako hausnarketa bat. Izan da, partidukideak eta partiduko jendea non lan egiten duen. Eta horretan aritzen diren gizarte ekimenetan. Beraz, ekimen horietatik
sortzen dira iritziak, gero, bai Gasteizko Legebiltzarrean, baita Madrilgoan ere, Podemosek defendatzen dituen proposamenak eratu alizateko. Amaitzeko, ez dakit ikuslei ze mezu helarazi nahiko zenieken? Ba, ikuslei helarazi nahiko niena, izango zen bakoitzak bozka eman dezan bere kontzientziaren arabera. Eta garrantzitsuena dela hemen ardura hiritarrarekin jokatzea. Ardura hiritarra da gure buruari galdetzea lehenengo eta behin zer eman aldiogun komunitateari, zer egin aldugun guztion onerako. Nire kasuan, nirekin batera hauteskundetara joango diren hautagaien kasuan, hori momentu honetan gauzatu egiten da guretzat komunitateako, gure erkidegorako, gure gizarterako onena den proposamen politikoan. Baina kontuan hartu dezagun politikagintza ez dela mugatzen botu ematean. Gizarte ekimenetan, mugimendu sozialetan, askatasunaren alde aritutako jendea da niretzat errespetu guztia daukana. Eta niretzat, eta aipatu dituen arrazoiengatik, beren aldarrikapenak ondo etorriak izateko non eta Madrilen, eta benetan eraginkorrak izango diren neurri legislatiboetan gauzatu ahal izateko, ez dikontu bat izango zen, lokaletan edo hauteskunde foraletan zer egiten duzu, baina momentu honetan aurrean ditugun erronkak kontuan hartuta botorik eraginkorrena Elkarrekin Podemosen aldeko izango zen.